Flyshi taldea sortu hauen lagun artean oindala urte asko unai askarate hilardu Azkaiterrek. Master River taldea abiatu hoben ondoren eta Baby Blues taldean ibili izan gero. Bidea musikari askorekin egin dau topo eta askotariko musika ekimenetan hartu dau parte. Egun Azkaiter Pelos da bere taldea. Aitor Aranburu perkusioan, Jon Prieto biolinean, Bitxor Giral saxofoiaz, Aitzol Mujika baxu elektrikoarekin, Shane Curley gitarra akustikoak ditu badalagun. Musika sendagarria dela esaten duzu. Hala da zuretako? Bai. Ni dauzkat, ja adin baten sartuta nago, eta gaixotasun desberdinak pairatzen ditun dugu gorputzian. Eta danetako indarra emoten dozta musikiak. Egunerokotasunetik hasi, eta gaixotasunen gogorrenian nahonian baitxa. Eta hola ikusten dut baitxa, gure musikia jarraitzen daren jendian, eta adibidez, pandemia garaian, etxian egon gazenian, zenbat jendek eskatu duztan gitarra bat lagatzeko, pasatzeko, edo klase batzuk emateko, tutoriala nondiketara, internetetik, eta etxian eskulanak eta sormenak emondo eskun indar hori, ez? Balkoietako giro hori, ez? Eta ez hor bakarrik, oin zuzenekuekin bueltatzen gazela eta gabizela kontzertuak ematen eta prestatzen, ikusten dugu zelako indarra hartzen dugun, bata bestiakin melodia hon baten eta akorde bai minorrak eta bai maiorrak eta atzeakoan, ez? Bidaiatzeko aitzaki bat izan da zuretako musika, Eskozia, Irlanda, zirko italiarrekin gero naiz eta oso urrinez, baina italiarrekin. Bai. Ni 2001 urtean junitzen Erasmusekin Inglaterra, eta han unibertsitatean insosten gonbidapen bat, bertako Noise and Poetry emanaldietan parte hartzeko. Eta montau ginen nolako punk rock talde bat, eta parte hartu ginen hartan. Ordutik, lehenengo Eskoziara bira bat antolatu ginen, Master Riverrekin, hau 2007an izan zen ja, han Fringe Festivalian parte hartzeko aukera ginen, Edinburgon, hiriburuan, eta gainean uda partian, abuztuan, eta oso esperientzia bitxitza izan zen, hortik eta ginen dokumental bat, eta gero ondoren, Irlandan, Dublinen egon nintzen baitxa, bakarlari moduan eta kalian jotera jun, Busking Days ikusentzunezkoa grabatu ginenan, eta kalian joten egoala han ezautu nintzun Harry, Alfie, Orla eta hainbat lagun, nun oin erokin harreman estu daukagun. Atzokin eban, jam sesio batzuk, hemengo musikari batzukin, Azkaiter Pelosek ezautu zeban atzo Alfie, Harry eta Lenny. Hemengo 3 gazte, 18 urtekoak, eta kriston rock and rolla daukela gainean. Eta, Azkaiter, gopetzen edagoa. Salzerua zara oso. Eta esango neuke, proposatzen dutuen danei ez dakit, baina geixenei, bai, dela zure erantzuna. Baina adibidez, Azkaiter Pelos taldiaken zabitz. Zeintzuk die, familixa esango neuke ez da? Bai. 6 musikariz osatutako taldia da, Azkaiter Pelos, eta danok daukogu amankomunian musikarekiko pasiño hau, ez? Hor daukogu Bitxor Giral, saxofoia joten, baina berak whistle'a joten dau, eta bandiakin eta orkestiakin tromboia joten dau. Daukogu Jon Prieto, zarzuelak eta askotan joten dau Amaia Antzokixan, berak biola jolia da, baina gurekin biolin elektrikoa jotzen dau. Eta badauzko baitza Aitzol Mujika, baxua jotzen gurekin, baina whistle'a joten dago, bera abeslari xabat bada eta oin triki ikasten dago Aritza Lustizakin baitza. Eta hau ez gain, Aitor Aranburun esperientzia eta eskarmentu dauku perkusioan, baterixia joten eta baitza zuzendaritza artistikoa eramaten, Azkaiter Pelosen zuzendaritza artistikoa. Eta gero dauku Shane Curley, Irlandarra, hemen Deban bizidan surfista, eta bera gitarra akustikoa joten dago neekin batera, eta Seirok, osatzen dugu Azkaiter Pelos, eta Seirok daukogu konpromisu hori hartuta, ez? Hola, etorkizunean dauzko kontzertuak pixkat lotuta,
bueno, deitxu dozkue Santo Tomasetan joteko Donostin, kapitalian, eta gu, Ilusioz. bertan joten dugu, bertan sentitzen gara bertakoak, eta egin da dugu aurretik kontzertu hau, eta berriro deitxu dozkue, eta Movember gara, eta bueno, deba goienan, oin gero eta indar gehiago hartzen da bien, Movember elkartian zate, hainbat emanaldi dauzko lotuta. Izen berri gintzatik asko daukotu, Movemberra ipatu dozu, bestelako gai edo ekimenetan parte hartu izan dozu, ero dozu, ezta? Oine Movember, eta Movemberrekin lotutako kantua eskainiko dozu egituan. Zer da, Azkaiter Pelosentzako pertsonalki eta musikalki, Movember? Guretako, konpromisua pertsonalki hartzen dugu, eta musikuagaz, eta orduan guk sortu aldouna eta eskaini aldouna, kasu honetan musikia da. Movember guretako, azken urte honetan indarra hartzen da bien mugimendu bada, eta herrigintzan aritzia guretako oso interesantia da. Nerabetan Euskal Herrian euskarazen ibili nintzen, eta ez jatazten horrik ikasitzako gauzak. Movemberren kasuan, nahi dugu alde batetik sensibilizazioa pixkate bultzatu, prostatako kantzerra moduko gaitz importante baten inguruan, eta sensibilizazio horretaz gain, badago baitxa ekonomikoki baliabideak lortzia, eta hortarako, gure sariak erabiltzen ditugu, eta gure baliabideak erabiltzen ditugu, ez? Gupe gure alditxo gure dugu jarri, bere bitxartez egingo dugun, arren Movember gara, ez da? Horixe kantu dauketzu. Bai. Eta esaten zabitzen guzti hau, kantuan azalduko dozu. Hori da, abestixak esaten dabe moduan, Movember gara, lotxarik ez euki eta bigotia laga. Eta Movember gara, osasuna zainduz, hobe bizi gara. Ze musika gauza asko sendatzen ditu, baina bestelako sendagaiape biharre dia. Hori da. Unai askarate. Plazerra. Eskerrik asko. Bai, zuri, Aitziber. Eskerrik asko, eta eskerrik asko akordeako ekipo guzti honi. Ez da erreza, bigotia laga kalera irtetia, asko zailagoa ordea, behar du izan kantzerrarekin oheratzea. Australia aldetik datorren mugimendua da Movember, gure herrixan ordea, deitzen diogu Movember gara, lotxarik ez eukita bigotia laga, Movember gara. Osasuna zaindu zobe bizi gara, Movember gara. Azaroan zehar elkartzen gara, Movember gara. Hasieran lauta orai mara-mara. Movember gara, lotxarik ez eukita bigotia laga, Movember gara. Osasuna zaindu zobe bizi gara, Movember gara. Azaroan zehar elkartzen gara, Movember gara.